Lehendabiziko atal honetan egingo dizkizuegu galdera batzuk eta daukazuen minutu bat erantzuteko alik eta galdera gehien. Vale? Zenbat kubo daude Rubik kubo batean? Amasei! Gehi! Amasazpi! Ogei! Ogeita amabi! Berrogei! Berrogeita amalau! Si, joder! Osatzen etxan dagoen tokian zetegoen lehen. Esan. Cinea. ¿Es de aquí? Chupinazo Plaza. Ángel Plaza. Es de aquí. La Plaza del Rastro. Zer besat? Bai, nima dago. Zuaitz bat. Zakit. Auzoa. Zer edat ura. Bai. Zer da auzotik gehien gustoko duzuena? Bai. Pues gazte pila bat garela eta geroz eta gehiago elkartzen ari garela gaur egun. Jo, auzo mailan gauza pila antolatzen dira, ez? Eta hori oso ondo dago, osea badituzu ba ekimen ugari, osea nahiko ondo antolatzen gara auzo bezala. Eta hori, ba, izaera popular hori, ez? Oso polita da. Oianek esan duenarekin harremanatuta, ba, elkartasun sentimendua badagoela, ez? Hauza bezala, gazteon artean. Agian, handiagoa izan liteke, baina, bueno, ondo dago. Ekintzak egiten dira, gehiago egin daitezke, baina... Hori, azkenean, antolatzen diren gauzein inguruan, ba, erantzun ona dagoela, auzokideen aldetik, eta hori, ez dakit, zerbait antolatzen denean, hori jende asko jaten da, eta beste, oza, eskin nasko mespita, en plan, guzti hoi parranda asko gustatzen zaigu, eta hori, da bari da. Nola ikusten duzue gaur egungo gazten egoera, lana, etxe bizitza, eta bar? Bueno, etxe bizitzaren aldetik gaizki geroz eta beranduago etxetik irten algarelako eta ez dugulako dirurik hori egiteko. Lan aldetik ere nahiko gaizki ez, ia gazte guztiek badituzte bai ikasketak, bai unibertsitatean edo goi mailako zikloetan edo norakoak, eta hori badirudi ikasketak ez direla amaitzen, ez? Jarraitzen dugu ikasten, baina gero behin amaituta ez dugu lanik aurkitzen, beraz ez dugu autonomia ekonomikoa, orduan alde hortatik ere nahiko kaskar gabiltza. Hori ere? Hori, ez dugu dirurik, orduan etxe bizitza bat izateko, pues zaila dago eta pues, adibidez hemen oso ongi dago okupazioaren aldetik eta hori, baino etxe bat okupatzea, pues ja ikusi dugu ere bai badituela bere arriskuak edo eta orduan ere bai ba, hori beldurra eta bar, orduan jendea agian ez dago oso hori presta arrisku hoiek bai, orduan zei dei dituzu etxantrako gazteon artean egiteko? Ba, ondo legoke gazte taberna bat egitea, edo aurrera eramatea. Ba, gazteak elkartzeko, bertan kafe hartzeko, eta ba hori, bertan elkartzeko bereziki. Gaztetxe bat, gazteak bertan elkartzeko. Ateraldiak egitea. Nora? Mendira, piragua, rafting.
hondartzara udan. Antirrastro zegoen bezala, bueno, orain beste modu batez antolatzen dena, pues horrelako bat, baino adibidez, pues saskibaloiarekin edo beste kirol batekin edo menditalde bat antolatu. Gazte ona. Afariak bazkari gehiago gazte on artean. Bereziki hori espazio bat pues elkartzeko, ez? Eta ba hor gauzak antolatzeko. Eta oso. Bale, baguk bidaltzen dizu egun erronka bada telefono estropea egitea, baina karetoak jarriz.